Kaixo, ongi etorria, irudi lauen azalera triangelu zuzenetan deskonposatuz nola kalkulatu daiteken ikusiko duzu. Hasiko gera lehenengo ezkerrekoarekin. Triangelu angelu zuzenetan deskonposa daiteke? Bai, ezta? Adibidez, hemendik hone egiten badut, horrela. Triangelu angelu zuzen bat dut. Eta berak egiten badut, bi ditut. Eta hau egiten badut onuz, beste bat. Orduan egin beharko duguna izango da triangelu bakoitzaren azalera kalkulatu eta batu. Errexena hau izango litzateke, ezta? Karratu honen erdia. Orduan hori da 0,5. Hau izango litzateke bigarrena, bi karratuen erdia. Orduan hemen zer daude? Bi, ezta? Bat eta bi karratu. Beraz izango da biren erdia bat. Orduan dugu hemen erdia, hemen bat, hemen zenbat izango litzateke. Jartzen modu horrela. Baita ere, bi karratuen erdia, ezta? Bat izango da. Eta azkena falta zaigu. Azkena handiagoa da. Zenbat karratu daude? 3. Eta egin beharko dugu 3-ren erdia dela bat eta erdi. Orduan, batutzen badugu erdia bat eta bat erdi, izango litzateke 4 unitate karratu. Hori izango litzateke lehenengoaren azalera. Bigarrena egiteko arazo bat dugu. Ezin dugu deskonposatu triangelu angelu zuzenetan hemen bezala. Horregatik osagarriak kalkulatu behar dugu. Eta kanpoko triangeluak kendu. Hasiko gera orduan, sartuko dut horrela. Hemen ere bai. Hemen ere bai. Eta hau ere bai. Orain behar bada ikusten duzu hemen daudela 4 triangelu. 1, 2, 3 eta 4. Azalera izango litzateke, bigarrenarena, lehenengo kalkulatu zenbat karratu ditugun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Horren, 9 kendu beharko dizkiot osagarriak. Lehenengo hau kenduko diot. Hau zenbat da, begira. Ikusten duzu? 3-ren erdia, ze daude, triangelu hau horrela da. Behar bada hobeto ikusten duzu, hola jartzen badugu, ezta? 3-ren erdia da triangelu txuria. Beraz, 1,5 kendu beharko diot. Bigarrena, zer da? 2-ren erdia, hori da txuria. Honen berdina ikusten. 2-ren erdia, 1. Kendu behar diot, hau ere bai. Hau zer da? 2-ren erdia, 1. Eta kendu behar diot, hau. Hau zenbat da? Sartzen badut horrela. 1, 2, 3, 4, 5, 6-ren erdia, 3. Orduan, lehenengo kalkulatzen ditut zenbat karratu ditudan, eta joan behar dut kentzen kanpoko triangeluak. Hemen batu egiten ditut, hemen kendu. Orduan, 9-ri zenbat kendu behar dizkiot. 1 eta erdi, eta 1 eta 1 eta 3. 6 eta erdi. Beraz, geritut zaizkit 2,5. Karratu. Eta horrela amaituko genuke. Egin dezakeguna da, barruko triangeluak batu, edo osagarriak kanpokoak kendu. Bideoa lagungarria izan zaizulakoan beste bat arte. Agur!